Gabon. Baina Gabon horrela zerbait esateagatik. Osa, Gabon, beste egun bat gehiago gaur. Ez? Beste egun bat gehiago pasada, beste gau bat gehiago dator. Bai, egitea da, nik gaur nago, ba, hoxe, ezagit, osteguna, eguzki datea da, ze azken aldian eguzki desentea idateatzen zara hotzetik, nik esateten bezala, baino, ez? Aurrera beti, osa, gaur ere, baina... Beste barik, hola. Ez, plaxa, ze? Ez. Minutu batzuk, bete barko etxeula, gaur, alegia. Hori da, aliketan doen, eta, ez? Baina, bueno, beste saio bat, beste arrakasta bat. Atzo bezala, Iban, ez dizugu utziko, oendik ez errezizko. Ze zuretzako gaur nolako eguna da, Merilin? Merilin. Konta iguzu. Tuyur. Tu, Mr. Ribanchi. Happy birthday. Ribanchi. Happy birthday. Iwan. Ribanchi. Bota, Iban. Zorionak, Iban. Urtezunak, gaur bere eguna. Qué bueno, Iwan. Egin zula. Bota. Zu ariztainean hemen, ai amata, horixe bera da, ai ama, Iban. Ibanchi, te lo mereces. Eskerrik asko, macho. Ibanen ama bera etorri da. Hogeita Ama, gaurko egun ez daztuko behin Eskar, nolakoa izan zen Ibanen erditzea maite? Izenda mundiala, o sea, del salitre al mar, o sea, Getarik ondartzan. Arraxe bezala, del salitre a la boca, o sea. Getarik ondartzan zuen atzaleko seiretan, eta gertatzen amarretan. Banaka. Hala, eta jazta. Banaka. Jazta, dauxe sortu da, Iban. Ni berez jaixo nintzen amarrak eta laurdenetan. Gero horatu gara. Amarten dizela, Zu jakingo duzu ama baino gehiago. Ibanen eguna, txalo, Iban Garziani, hombre. Ibanen eguna. Kantatu, publikoarekin, Iban! Soriona! Leti! Iban, eta haupa, dramaxe! Txoine, Maite, zu orain, tarta eta guzti, geratu hemen pixka bat? Bai, geldi, hori da. Gero ya joan gaur ikuste. Gero ya. Pasalela gaur zuretzat, eta bide batez, planxa batuen emazka, pasarelatik. Gora bihotza, gaur sekula baino gehiago. Galanza behar dintzula zuri ere, hori da. Gero berri zurekin emaite, eta ospakizu batek nola behar dituen, konfetiak, serpentinak eta alaitasun zoriona. Gaurko konfetiak inezagoet, porque gaurko izenak merezi dut dana. Gaurko gomidatuak hori guztia daka. Hori da, behitu, zuk esan bat, bita iru. Mikel Elizegi! Izango dugu gaur. Nork ez du, aldiro, Mikel Elizegi dosi txiki bat nahi izaten bat. Gaur, enontzat Mikel Elizegi nahi beste. Eta berekin. Zorionak eta hori kantatuko dugu. Baina gaur osteguna tokatzen da esatea. Gora bihotzak! Gaur eta beti, hombre! Eta zuzain, jode, baneukan beste... Zer? Bizkar ximelatea zaizu, Azteguna gaurkoa, bai egia da oso... Bueno, orduan gora bihotzak. 89ko ekainaren 13an sortua. 89? Nire da deku. 2001? Ni 2001. Tia! Baina noiz? 2001, ekainak 13. Jo, ez da... 2001, bai. 2001? Bai, gaizki esan dugu, 2001eko. Bai. Kolpe gogorra izan da hori, Ekainaren 13an sortua, plaxa? Bai. Halaxe izan zen. 2000 oez, barkatu. 2002. 77ko maiatzaren 17an sortua. Maiatzak 17? Bai, Ni maiatzak 15. Hala ba. Ahí va. Horremendik aurrementik batuko ga. Asi gara. Eta honintza 16 edo lakon bat.
Bai. Barkau. Eta, 89ko. 89ko. Abuztuaren 17an Andramaxetan, festetan, sortu berba gaztia. Baina esan berra dut justu, abuztuak 17 Andramaxetan da, deskantzu egune. Vale. Gaur ez dago juerga. Atzo Gabien botan uni juerga, denekin batea. Deneik zalako askotin firin fara nik ikusi. Azkoitin esan zuten, Ibanen egunean beste guztiak kenduko dugu, eta utziko diogu protagonismo guztia merezi duela. Gozaterik geldi bintzan. Atzo gozategi zeuen, 15etan geldi bintzan. Zorionak, Iban. Eskerrik asko. Behon dizku. Eta nire ez jaion. Ui ba. Bai, maiatzean. Bai. 81ko maiatzean. Ai, Segi. ya da hori. Bueno, kaze guapa nagon gaur. Ikaragarria. Betxu, favorez, Bai. favorez, erakutzi hau. Ez que igual kamera. Hau ere bai, Beitu. Begira, nire txapela ere polita da. Edu, zuortik apizkat. Baina hau ere guai dago. Berriz, horor. Julen, hau dana, Amaia urrestilak ite. Bakarremat urduri jartzen ari da, konexioei paso ematen ari ezkarelako. Orain, beste plano. Ez que, kamera guztiak horor. Hau ere polita. Bueno. Nerea dato Donostian eta Ander Elorduy eta Karmele Gizasola ondarrun bestela ez du fundamenturik egingo. Donostin hasita, mazo, zu ere beti bezain eder, gaur ere. Egun bat. Nerea, gaur jarri naute espektakularmente guapa. Gabon. Ai, zelako enbide ematen diatu meti, noiz bait makiatuko nago Amaiak, baina da, ez argumiatzen osuen platora. Bueno, momentuz, osteguna da gorputzak badakita non gaudegu Donostin. Donostiko gure barrean, aste nagusian gaude, aste burunetan bukatuko da Donostiko aste nagusia, baina orainik parranda guluzak geratzen dira, hemen sartu da jendea susto batzuk harrapatze ditunik hemen. Zuekin hitz egiten dudan bitartean. Bueno, milakak eta aldit Donostin, gaur gainera ibili gara zirkuan. Animaliak ote zeuden, gero ikusiko duzue, itxaro marko duzue. Bitartean hemen bulebarrean banda jotzen aritu da, orain jazz kontzertua eta jendea bitartean afaltzen, izozkia jaten eta jaetaz gozatzen, nola ez. Hemen geratuko gara, gero gatoz gehiagorekin. Eskerrik asko Nerea. Esan du momentu batean, Donostin, hemen izan gara gaur zirkoan da galartzak egin du. Ze zirko, hori ez da. Hori ez da gurea. Bueno, badaude gehiago ere. Alo, Beste ere pixkatutzik, Bai, Denanik. Bueno, favor, Ekin ere, Bueno, pixka. eta, kontuz nun dauden. Haupa, ondarru trakatra. Ondarrun, Karmela, Etxizarrola eta Ander Elorduy. Aspaldi ez dugu esan benetan eta gaur kontuz marka. Bai, nahi ondarru kontuz. Nahi ondarru bildurra matei. Bueno, bildurra... Zentzoriko nenean. Bai, onenean. Ander eta Karmele, aurrera konta diguzue. Bakizu, 37 altxaldi daudela bilabonan. Aspaldian ez duguna esan, aspaldi ezaguna da Karmele Frozen Gizasola itzuli dala gurera. Atzo malefika biekatu salari, baina gaur bai, ondarrun Andra Maria. Ander, Andramaxak, jasak eta Andramaxak, holan zaten da bintzut ondarrun, edo nidakitela bintzut holan esaten da bez. Ondarrun Andramaxak iritsi daz. Iritsi aiariz, holako oso zerruztu dela. Bueno, baina garrantzan eguna, hori da. garrantzitsua. Egun jaigiro politia izaten da bertan, eta gu gaur hemen gauz gure erronkakin, eta bertan, Ander urdinez jazten da jentie. Eta zure nik ise? Eta zure frakak? Bueno, kamarie hemen digoragoa igual. Bueno, bino hartan bat iren dugu Hori da. gutxienez. Baina bai urdin estorrina dire gure, lau Partaideak. aurrera gure ondarruko kuadrilla. Hori da. Opa, ondarru, trakatra. Ondarru! Bueno, Hortxe, torri. Hemen ETV torri eta etxean abizatu dabe. Nik ez. Nik abizo. Eta nor dago etxean ikusten. Ama itxa eta arrebia. Eta esperantza askogaz. Bueno, bai edo. Bueno, arratsaldean be, hemen jaigiroa, kukainan be ibigizarea. Bai, iluneaz. Eta besteak? Gu ikusten. Bueno, ikusten beharrean, baina gaur harria jasotzen. Hemen, hartu lekua. ondarrun gaur parranda polita. Amasa biagonan 37 jasoaldi, Karmelen. Hori da. Hori da, Nik referentzia. txirikuta prest. Zue paielentarako prest baza. Nik ere txiribitua prest. Bueno, Ba, Bat, bi, hasi. hortxe. Venga, lehena. Gerengo atzaldi xau, nahiko meko Tipitapa, du. tipitapa. Haupa, beso zuzarroekin nik ere jasoko dugu. Garrena. Baina teknika daka, Parabola sortzen dion harria. Hirugarrena. Posizio horri nik deitzen diot, hasierako horri, zistitis posizioa da, pixka bat. Edo komun publiko. Laugarrena. Hori da. Komun publiko. Edo non dago komuna herri hontan posizioa. Gero ya, gora. Hortxe, bosgarrena, kukainan ibili Venga, ostean. ondarruko Apa, kastia. mutilak. Guapa! Ja, seigarrena. Tope da bintza ondarrun. Ondarruko kasti.
Azkoitin Andramasek, ondarun Zazpigarrena Andramasek. 40 segunduan. Andramasek. Hau ba mutilak, oso do. Han maoiz bazita, betiere. Nunca kanin ere Hortxo, Hau dago, desbideratuta. Amo ondarru. Beira, zean kasu zarrak, beira. Bixi, Amaika eta minutu bat. Galtzak ere istu jarrita. Amabi. Nik bisitasun beti. Lagerriak egin da. Amairu. Segi. Amala. Bueno, Beste bat. Bueno, bai. Bai, Segi. Hortxe. Ai. Honek ematen dio. Rum, arrankatu. Zazpi. Gaina beso pelotak, Bai. Bai. Beso pelota dazka. Eta eskumuturrak ere nola Minutu nola giratzen dituen, Betxu, ras. Konetita itau. Azken minutu erdian zartuta. Gago teliak. Hogei baditugu. Ja, 25 ez dakit. Atzoko marka guztiak adibidez ja puskoteko. 21. Titinak bezala 22. Bai, arria lora. Azkena kontaketa. Hasi da, 10 segundu. Honek, lleva! Homa, atxa eta arrebia etxian ikusteko. Arrebi. Vale, arrebi. Hogeita bost. Hemen txandan ondarrun oso ondo laukote. Bai? Carmele oso teknika ona erakutsi dabe. Bai, batez be peiok esan emida, teknikamente oso ondo ibilidala. Bai. Hori eskertzen da. Zander? Hori eskertzen da, eta hori da bilatzen duguna bebai, eta hori da bilatzen jarraituko duguna orain hemen ondarrun. Hori da. Eskuminak, haupa ondarru trakatara, esan bezala. Carmele Ander, agur, eta mutil inartu egine, ondo pasa gaur gauean. Bueno, inkesta batek dio. Bai. Behin egin zuten inkesta bat, gai mamitxu baten inguruan. Ez dakik usinek, baina batek. Bai, bate. Oroar. Egingo zuen eustatek edo, imaginatzen dut. Galetu zuten, zein ote den urtarorik egokiena ligatzeko. Euneko 80 erantzun zuen uda. Eta beste euneko 20ak esan zuen, inkesta bukauta gero, ze asmo daukazu? Xirriak. Eta badirudi beruak ez barruan dakan monstruo bat ez nahu itola. Ni badazka lagunak alare, Monstru. Tximeletak. Ai, barkatu! Tximeleta, pinpili pausa. Hori. Bales. Bueno, eta gero nire azka lagun batzuk, urte guztian pinpilin pausa horiek, ez nadazkenak. Baina udan, braka motxak. Azten dira egan oso fuerte. Igual azkerregi, batzuan gastroenteritiza izaten da, tximeleta biharria. Eta gero hemen paperean ere gure gidoian jartzen du, eta gidoia beti ere estik idatzi dugu, esti hor dabil, ora esti, jartzen du. Udan musu guztiak mingainarekin ematen dira. Bai, hori egizena. Nik Andramasetan asko jina eman ditute bastante. Ezatet, bai, nik bokak ebe, bokak komo. Cuidao. Ez, baina gero esan berra dugu bai emezu bat emendik Euskal Herrixei, udan ligatziek ez du balixo. Zeba? Galetuko zute, zeba, ontsa esango dizu. Udan ez gehalako gugean bezalakoen normalien, udan oso guapo gaude. Gero ja neguen ez, orduan, ni imagino... Talaon beharrakin, iban daun, necesidadiak, udan ezintunak udazkenako utxiko. Udan ligatzetela Iker Galartzakin. Baina gero neguen segiu jadeula. Karo, ni neguen galdu itxet. Enao moreno, enao hain guapo. Handik irazitxet, normalmente. Zego horrak, Iban azaroak, Iban, azaroan, arazoak. Azaroan, ez du balixo udan ligatzi. Ligau berdan neguen, eta gero ya negutiken uda pasa, eta esatezu, ostras, ze guapo, que mejora. Galdera da. Ze, oraindik ere, lehen da biziko muñera ezkala eritxi, galdera. Badaukazu edo izan duzue, sekula izan duzue plaxa zurekin hasita, udako amodi horik, udako Bai, claro, udan beti dauz, udan, hori odola borborka, eta beti nolako harrimaikeko errastasun bat nik uste. Ba ez baina, kaldera da, ea zure odola borborka jarri eta beste baten odola ere borborka ari delarik match egin ote duzu. Bai, izan duzu? Bai, ditut. Askotan udalekutan, adibidez. Ze tokiak. Udalekutan, bai, udalekutan. Sexy señorri, Oñatin. Oñatiko baratzen adibidez. Bai, Baratzen. Ligatzea da oñatin, Bai, primoz aparte. Adibidez, Galantza, zure... Ni maite mina. Zu ez, zure alaba bat orain udalekutan izan da. Bai. Ondo? Ondo pozik etorrea. Ai! Afonia puntxo batekin. Ba, igual. Lo gutxen da. Bai, ba. Berrizek, bai, geixo ongo zala. Bai, ba.
Baina, bueno, etxa, voltatu behar dizutu. Urrungo urte arte, Ibaneko zela urrungo udar arte itxen beharko. Claro. Eta zure kasu partikularrean, Galarza? Bai, ni esan dizu, maite mini errazan naiz, eta izan naiz beti, ni ja mutiko eskorretan monitorake, begiraleke gustatu itxezizkiten. Bai, eta helduxiagoak gustatzen zizkiten. Baina gero, udalekoak bukatu eta amezketako festak astezian, eta orduan besten gustatzen zitzaiten. Baina beti norbait. Eta gero da, azkeneako ja pasa itxeza, baina gero berriz, bai. Berriak hori guztia. Nik horretik esan dut dazkatela lagunak, urte guztian zehar, pinpilin pausak egan dazkenak, eta horietako bat bakalartza zan. Eta pinpilin pausak hiliten dira. Bizira open murutza izaten duela orduan, eta gehiago, tak, sortu iten. Baina ugaltzen dira geixau. Eta Iban, zu? Ni pasatzat urte guztien zier, aste bukara bakoitzen guta desberdin bada. Hau da, aste bukara bakoitzien enamora buiten naiz, astelena aiatzea, eta ja. Eta negua berriz. Eta negua da berriz. Egiten da berriz. Gero, ostirela bueltatzea berriz. Negua joan data. Eta uda da berriz, enamora buiten naiz, baina uda hontan enamora naiz ja, Hori galda berriz, uda hontan enamora galtzea. Ez que, karo, nik festivaletan ibiltzen naiz, Espainin guztixen zier. Ikusi dugu. Erantzun pixka bat azara. Baita sufriu. Uda hontan maite mindu zara. Batzu ez gara. Bai, uda hontan maite mindu naiz. Eta beste ere pixka bat zurekin. Bai, baina ez da erresa, porque bea kanpuen dao. Ai. Eta ni euskal herrixen nao. Zu askoitin, da bera igual azpeitin. Askoitin da mutil pileakin, da Askoitin ez da bezerre, askoitin ez da. Iban. Venga, Iban. Ja, rotu gara paso zure bideoari. Baina bai. Paso zure bideo bai. Bueno, gaur, galatu zute, euskal herrixen dudatan dao. Noa junda Iban bideo grabatzea. Nun indu gaur Iban ebere bideoek, karo? Sorpresa izangoa. Junaiz, Euskal Herrixe Donostira. Bai, alderdi ederra, junaiz, nire konfiantzazko tokixe. Bueno, gauza galdetzea, udako amodioak, eta bar, guazen ikustea. Guazen. Bai. Kaixo kuadrilla, gaur pentsau du, itzekie amodiaren buruz. Amodioa. A ber, amodiako udean ikeien amoditxo berrixek. Zirutzatute. Gaur ni oporretan nao. Nera bakin gaur nire lana, eta nik ingo disfrutao. Zuen amora uzea inoen zudan ama udako amodioak ukidaztu. Lehenko nire amoditxo zan, 13 urtekin klub juvenil. Ke bonito. Otiuzen zartzeako un tipo bat, oizio guapo. Bu parle francés? Kaixo. Bu parle francés? Bu parle francés? No. Kaixo. Italiano. Ah, italiano, pero el amor. Kaixo kuadrilla, kaixo. Zemuruzea, guapa. Ondo. ¿Qué hablas? Gaurko gaztik oso celebre da biltzea modixon teman, Bai, Ezinek hola. Hau, konpondu inberda. Konpondu inberda. Maite minuta. Aquí, morada aquí. Aquí, Donosti. Benetako maitasuna antzematea, zure emakumiek, zure andriek, grano bat esplotatzen zunien. Hau da, benetako maitasuna. Muy bonito. Y tiempo muy sano, todo. Noiz ez dute enamoraute zue? 2 urte. 2 urte txo, eta noiz enamorau zineten, udan akaso, neguen, udaberrixen? Udan, karo, udako maitasuna, amentsa, hau da udako maitasuna. Zer dezu, kariño, ze pasa uzatzu? Hau ez dakiko zer den. En plan, garrapatak edo ez dakiko. Garrapata, pues garrapatak urruti. Etorri. Pues, hartu ingo dizut orden. Ekarri hau. Ez du funtzionatzen, maseko gehiago. Ez da kaurik. Aizu majo galdera bat. Ze guapu ezen azteko, esan berdiztut oso guapu ezela. Hemen ligatzezu asko. Ez. Ez du ligatzen. Ez, agian... Bea enamorau da. Ze izen dauke. Idoia. Zer modu? Aizu ni beti nahi zen eta mendik itzen, biganiotik. Kaixo. Kaixo, entzutezat, kaixo. Iban naiz, Euskal Telebistatik, aizute oso ondo ikezute zuen lana, Segi hola, aupamotordellaisla.com. Salero honekin ez duzu bate ligatuko, ez duzu salduko, Merke, kamisetak, sudaderak, cariño etorri, palija, para sobrino, para la sobrina, para todo tiene. Zapioiek 3 eta 2 bi. Ah, qué bien, muy asequible. Eta zu noiz enamoratu zinen ba? Ni duela 2 urte. Udan, eguen, noiz? Udan. Eta nola izan zen historia hori, cariño? Privatua. Ez da privatua? Oporretan. Da, no, peñizkolaneo, berindarren akaso. Parixen. Qué presupuesto. Oso ondo, ogibarra bat. Bokaiuntzako, ze bokaio da zure gustokona? Xolomo gazta, tipikísimo, piperrakin. Bueno, piperri gabe. Batzutan bai, beste batzutan ez. Luego repite. Meditatzen akaso? Verde Esperanza. Muy feliz. Me encantas. Ala, descansa, que llevábamos un trote. Barkatu. Bai, lasai, barkatuta zaude. Bakarri barkatizut bokaio bat emate baizu. Pixka bakarri, probatzeko. Bai, probatzeko, a ber, zerrena da tortilla. Hombre, Juanchoko. Hartu mikrofonoa eta despeitu zazu bideoa, que yo voy a comer. Bueno, nik ordaindu indez, baina, supermaja naizenez. Zer dielako? Bai! Ano? Nire alarun batian, Bazoriona! Bueno, hemen Iban Garziakin, TikToken jarraitu bereai. Importantia. Gora udako maitasuna.
Eta gora Donostia. Zorionak! Julen, galdera asko indizkiozu gure hiru kolaboratzailei, baina nire galdera da. Eta zure udako amodioa, izan aldituzu. Ez uste duzu, ni beti gora biozak egiten aritu nahi zera edo? Mendik kanpora ere, gure gauzatxoak. Eta? Egin ditugu. Eta? Egin ditugu, Fermin. Eta? Egin ditugu. Begira, nire lehenengo aldia, oza, ligatu nuen lehenengo aldia, izan zen uduan. Nire arte martzialak erabiliz, pixka bat. Arte... Bai, mugikorrarekin eta ez dakizu. Orduan dei galduak egiten ziren. Bale. Eta konsegitu nuenean ligatzea, ja urduri jarri nintzen, da esan nion, bueno ba, eskerrik asko, beste bat arte. Benetan? Eta esan zidan, horrela ez mutiko. Eske... Ze geiztue. Ez, gaiztoa. Ze geiztue, Julen. Bai, hori ez daik. Ez, ni Julenekin banatu, batzan bizako girali buruak falta dira. Gostin izan. Gostin nintzen hon. No, ez, esan nion, bazter bat izan. Total. Gostin. Iker Galarza. Ez zarela gaur bakarrik etorri. Enaiz bakarrik etorri. Hori. Eta sargori, giro sargori ademez. Ala xeitegoa. Bai, ze fresko hartzeko momentu aiatu. Andala, le. Venga, guazen kanpo. Venga. Aize freskoa zari zara edo? Aize freskoa eta... Egia esan eskertzen da, pixka kanpo Bai, ez da bai, gero itau hemen. Bai, ez dizu kontatuko ikusi, Ai, polon bat oso, ze. Lima, limon, lima, Zein daude, hemen, zein daude. Amaren ondoan, Iban. Marilyn Monroe. Ya está. Mikel Ardanaz, dezuen. Gau, Mikel. Eta Mikel Donostiko arran koktel barreko nagusia da, ezta? Bai, aldezarran, hoxe. Bai, ese guzu, Mikel, ze koktel da jendekin eskatzen dela. Bueno, a ver, ingelesaz erratzen da, mojito pay the bills. Nahi du erran, pues mojito, jende haunitz gustatzen zaiola, kamarero haunitzez zaiote gustatzen egitea, mion azkenien, prestatzen dugu mojito pila bat. Hemen dauzkazun traste hauekin guztiekin zerbait orain prestatu zen ezake? Bai, horregatik ekarri dut dena. Gaur prestatuko dugu koktel klasiko bat, izena dula Clover Club. Azkenian da koktel udakoz bikaina, da periskagarria, goxua, frutala, eta, bueno, nahi bazue? Aurrera, Mikel Ardanaz. Ostra! Celebra un berdala komisio. Txapelketak eta egiten dituzu, ezta? Bai, bueno, hasi nintzen ni txapelketak egiten Londresan eta Singapurren. Inon gero, bai, izan naiz, 3 urte bizitzen Singapurren, izan naiz Australian, Dubai, Barcelona, Londresan. Telek emate dute. Eta azkenin deziditu berriro Donostian eta etortzea. Zu nungo ez da Donostiarra? Ni beratarra, nion Donostin handitu naiz. Bai? A ber, izotza gota dugu, izotza gota. Hoxe, partugu izotza pixkat, orain partuko dugu limoia. Limoia? Hori da limoia, ezta? Naturala. Jak, zerriza, barrura. Neurri bat. Hau da koktel erraza, mundu guztia posible du prestatu ditu. Hau txen egin daite. Hau da azukria, hau da sirope, azkenin da ura eta azukria. Oso ondo. Hori da najeizeko bihar korrikaita jume. Ez erremesteko, Joti, krozanak joti, sirope, krozanak joti, Gero paratuko dugu frambuesa edo maluixe gorria. Frambuesa eta maluixe. Ez alda. Maluixe da maluixe. Basa fruituak. Euskaraz frambuesa. Frambuesa. Eta gero akautzeko, ginebra leon. Oi, Mikel, zintolari, Ziko goran azten. Katxera burra. Hola, Beto. Hola. Bueno. Eman, horri viajetari bat. A ver, hemen publikoak nola izan nola. Bai, hemen. Orain plaka. Ostra, aproberna, Gaur Ibanen urtia dialako. Kompleto el Iban. Eta tamaina, begira, tamaina. Txain, ez du bukau.
Azken ikutuak, hemen. Hor la parteko dugu. Txukun gaina. Artistazo. A ver. Artistazo. Ole. Hemen zerbait ekarri du. Ja, hartua. A ver. Hau txokolti pixkat. Chokolatea. Iban, hau, opari gero zu gartu duzu, Opari zuretzat. Eta ja, kautzeko, ja, arroxa. Zuk ligatu egingo zendun. Pikano, Eta gero, ja, arroxa. Bueno. Hori jaten da gero ez? Dena jaten. Baita, barrura. Dena barrura. Vale, oso. Balisto. Vale. Pues hau izango zen. Beira, erakutsingo ez, bai? Clover Club izena du, ezta? Hoxe, koktel klasiko bat. Mikel Argana Churroso, Eta Arraun Cocktail Clubekoa da. Miren, Hoxe, alde zarra donostia. Bai, Horre usaila, eta gero bukautakoan. Zego xua, gero oparitan, geratzen dena zuretzat. Vale? Ondarra zuretzat iban. Mikel, eskerrik asko, placer bat izan da. Honek egiten Aio. Hau eman edo ez. Bueno, eman ningo etorlagako. Zer habilidadea. Mikel berez esan du sortu zela beran, gero Donosti hartua. Bai. Donostitik etorri da bera, eta gu orain Donostiragoaz, ze ustez behintzat bertan segitzen du, eta ja pixkat goxoago, zelen hotz puska bat ere pasadu. Nerea Mazok, hola, Nerea, gaurko, eta beraz aste hontako zure azkenarekin, hola Gabon. Nerea! Hola Gabon, bueno, urbildu gara, izte fresko hartu nahi genuelako, eta gainera sagu eserako bidean geunden gaur bertan Deni Oceanen kontzertu ongo delako, eta gu lehenengo filan jarri nahi dugunez, harak agindua zen, jendea gainera dagoeneko bertara joaten ari da, bokata eskuan daukatela, naiz eta 11 terrazten den, jendeak lehenengo filan egon nahi du beti. Gainera gaur eguerdian Grosetik ibili gara, Katalunia plazan egon gara, zirku baten. Eta animaliako tezeun zirku horretan. Ikusi bideoa. Bueno, badirudi ez zaidala ahaztu Jula Joperekin ibiltzea. Gaur zirkoa Donostin. Guazen ea zer gehiago ikasten dugun. Gernikatik datoz, Txitatoki Urdaibai zirko eskola gara, bete-beteta dau, jendea dauzu berondo pasatzen, malabareak egiten, orekak egiten, eta aerioak egiten, eta bueno, pues guk posik. Guk ikusi duguna behintzat orain arte, azkenean ekintza ezberdinak eta zirkoaren inguruko da, malabarak edo ekilibrismoak, sokarekin ere bai, eta bueno. Oso polita da, eta umeak ere oso kontentu etortzen dira, eta, bueno, pixkat desberdina. Ez da, hau jokua bezala, aura pixkat atento egon behar dute, eta, bueno, nahi asko gustatzen zaiz zirkoa. Oso ona. Gintzat eura trabesia, ibiltzen dira hortik bata bate alde batetik jolasten, bestia bestetik, gustora dabiz. Probatzen. Zoragarri, umeekin ibiltzeko zerbaitola ezberdina oso ondo. Eta hauek oso trebea dira eta gero ikusi eta ikasiten dute. Goraipatuko nituzke, hortze daukaguna adibidez, pelotoia oso ikusgarria dela, bai, eta, bueno, azkenean erraza da eta jendeak lortzen du egitea. Ikusgarria da baita, ze normalean ez dago hainbeste lekurik egiteko aukera, aerioak atzean daukaguna. Jendea oso gustora egiten du, ze kirola egitea bezalakoa da, eta kirola baino artistikoa nahiago duenak, bai aukera daukat. Pues etorri gera orain, eta etorri gera probatzea gauza. Eta nahi ibili gauza guztietan. Ze oso gustora gaudela hemen, eta oso divertigarria da. Ostras, honek zaila dirudi. Oso zaila da hau. Ez praktikatu behar duzu eta jazta. Ikusteko eta ensaiatzeko pixkat. Eta zuko horretik egiten zenuen zirkua? Ez. Lehenengo aldia da. Bai. Agur! Hau zainetxoa. Begira, jendeak, nola gozatzen zirkoarekin beste zirkora joan behar izan gabe. Ara? Plat! Bueno, vale, vamos a ir. Baina bado, Bueno, yo marco. Ekain altuna. Ekain altuna? Hola. Kaixo danai. Epa. Hola, Ekain. Hola, gopa. Ekain da, nire konbinatua gaur. Behaiak ezaki ez zerta ez lanbiden daukazu. Bai, ni badakit. Ahí va. Ze aspetxarra da. Ahí va. Gaur eni bakarrik. Zaitela, pizkat guztik. Baina lanbide ez dakite, ni baki behar zein dan. Baina ez dakitena da bere lanbidea. Baina Ekain ez dautzen duzu. Vale, orduan. Gauza da, behaiak asmoen berduela, ze lanbide daukazun. Orduan, zuk ez izan ezerren.
ze jendeak galderak egozkizu. Baina nik... Ba, jendeak, zupak izuz, Nik ez. Bale, bi. Bueno, eta flasak ez, Flasak zer daki da. Flasak, izte jakingo. Baina nik uste dela, dako zer ikusixa estetikakin. Bai, du diga, Esango nuke kamareru ematula bizket baitu. Iban, zu iso esan dugu. Ez dakitela bazerta dedikatzean. Ez, zuk, ze pentsatu Karra, mene karritu beste zea... Ja, bai, eski, nire horrekin nago, Ekarri egin duzu, ekarri du. Asi pista ematen. Lehenengo pista. Igual garbitzai, naiz, ez? Ispilu artean egiten dudan. Zer, no? Ispilu artean. Claro, bai, estetikako, osea, makilladoria. Podologue. Flasha? Badakit. Azaskala egiten da buena. Bueno, hauta gero, ni nire koktela hartu, eta hemendikan, Lehen ensaioan Iban Garziak esan du. Gaur zein ator, azkazanetakoa? Eta pentsatu, Elizegi izango da, azkazanetakoa, Elizegi... Kau, da, ekain. Eta esan diote hona, isilik! Eta esan diote ez, baina igual ez da horta dedikatzen. Errespetuz bala ere, ekain. Bueno, ekain, orduan, redobliak, zure lanbidea da. Tensioa. Esteticista. Esteticista da! Beste? Tomak, Ze punto. Azkazalak? Baitare, esteticista berrun sartzea. Hori da. Dana. Ze sartzen da? Esteticiztan sartzea alde batetiken pixkat edertasunei behitutako zerbitzuek, bai manikura, pedikura, bai makillajiek, lifting pestaña, bekainen zainketa, eta beste alde batetiken masajiek, pixkat termalismo alde hortatiken. Beti gustatzen zaigun nolako xo hori. Ojo, ekainen... Leia kontatzen nahi da eta lo hartzen nahi nahi. Ekainen bekainak ze zainduta duen, Ai, behitu. Oraintxe kontatu naiz, ostra, Nik bekain potentia dazkat. Eta nik bekainak itaitut beti nire, bueno... Konfiantzazko bekaidegian. Amaia urrestillak. Nik Ni mai zentroan Donostin. Igual ez autuko zu Maider. Pues oso laguna dut eta area juten naiz. Bihar dakatzita gaina. Maider, musu bat. Eta normalian esteticista lana emakumeakin zer ikusi handia badaka, edo emakume gehiago daude lanian. Gero eta mutil gehiago haidia lan hortan sartzen? Nahi tokau, lau urteko ikasketak ditut, eta egia da, lehenengotiken laugarrenea, bai pasillotan mutil askoz gehiago kruzatu dituzula estetika. Ai, ze ondo. Ez, bela gutxi, inko oru esagaztier etorri da, bera, bereziki lea paintzailea da, baina ikasketak egiten ari da, eta berak ere esan zuen, gero eta gehiago zabetela. Hori da, bai. Baina, behar baldin bada, ez? Nik beharko, nire bekainek zotzen behar du, Hemen, konfiantza guzti, ekain, esan. Kentzen alima beti xotek egu berriz gehiago ateatzela, Horik ez dura da, bestela honezko Inez beteta egongo ginean. Beharrik baldao, hemen. Nik beti zaten, edo zein zaindu laikela nahi duen enien. Osondo. Da, zuzegin nahi duzun gara. Beharra badak. Zuk sentitzen alduzu beharrik. Ez izango litzake, ez zaintzea, ajolak hau bat izango litzake, ez. Bekain fina dituzuzuk. Eta betileak. Eharraskoak. Patillak ez daude modan jaikar gararta. Ni patillak. Begira, ekainen patillak, fijatu. Bai. Desagertu egin dira. Ja, nintxe gustatzen. Bueno, baino. Bela honaldi kontuak eta. Bai. Zuri, ala ere ekain, zaletasuna nondi etorkizu? Ontan murgildu zara, zer dela eta? Bai, ez, neuk txikitatiken beti zen ez bastante hola artista xamarra eta gero makillajetiken pixkata zinitzen murgiltzen, bai, Instagram eta bideoetatiken, eta gero, hori presentau ziten DBH laun esteticista modulu hau, eta pixkat, nola englobatzen artisteo puntu hau bezala, horrea salto egin nun. Zoi patilla luze batzuk hobeto gatuko. Patilla luze, te daukezu ninekin, bigote horrekin satruzte. Satruzte egin oizkoa da, galartza hori da bakotua. Eta, ez dakit okerna bilen hori, baina zuk lehiaketetan parte hartu izan duzu. Bai, hori da. Eguzu pixkat. Oindala 2 urte, suertau ziten aukera Euskadiko txapelketan, estetikako txapelketan parte hartzea, inkokin batea,
eta horren ondoren Euskadiko irabazi eta gero, Espainira... Irabazi intzerun gainea. Euskadiko txapelduna zaitu txalo. Ez dugu edo norrekarri. Baina egin oain Espainiarako atik aida itziten. Ez, eta hori, Espainian gero suertu nintzen 3. Euskaldunok oroarri izango zenuke gure eskuak eta behatzak eta oinak eta zaintza ditugula? Nik esango nuke gaur egun gehiago aidala zehatzen zerbitzue sartzen eta ohitura gehiago aidala hartzen. Ezin da konparau Ameriketan daun bume o Londres batek jutezean bume, ez da atzeak are. Baina bai, ni jun berdet, ekain zure ana hankatako azazalak itea. Zeni problema bat eukitzen, hankatako azazalak ez ditutik da gero, zapatatan beti eukitzen zulokotia. Hori moztu ibertia, beti zapatatan baina ez eukitzen da komene gehiagi moztea hanketako azkazalak. Gero bestela zer sartu ikendia. Hori dimara, punta pixka moztuteak. Eta mani ez da eskatzeu gexena ekain, manikura nola da, puntitie txurixe jartzen. Francesa. Koloretan... Piskat danetik izatea, Osa, egia da, Euskal Herri maia, nik praktiketan da julina izen momentun da, zaitela, hola, raro tokatu. Fuerteiko, piskate normaletik aldentzean hortatik, oso usuala, bezala, iso bat, ego zen diseinu. Klasikoa beha, ez? Bai. Eta aurten udan tendentzian zer dago? Esango nuke, hola, neon kolore hauek, bai, naranja, fosforito, fuksia, bertia... Gubezela? Hori da, Orduan modan gaude. Modan zabete. Eta estetika arloan adibidez, zer da gehien gustatzen zaizuna? Nik beti esatet, gehien, ez daula zerbait, pilu gustatzen zaitela. Pizkatanetik, estetika englobatzen, zea guzti, ez zerbitzu guzti gustatzen zaitela. Ez daketola baten bat. Bete, azazkalak itenengo, balitza, ez? Nimet, gomendio bat, trukon bat, aurten pizkatz, hola, guapa behatzeko. Esan du, moztu patilak, ondo? Aizu, nik patilak. Igual zureak bueno ezakit, trukoren bat. Oain, tendentzian dauna. Gehien bat esango nuzuke, bekainek zehatzio borraztia ondo, bere puntu mateu. Hori amaiak iteizu. Zuia, ja zerriuta zeude, eta gero bestela, eguzkiekin da, piskatai da zehatzen, sartzen hori, baina eguzkitako protekzio ibiltzia. Hori bai, porque jende guztiak. Ezeko, porque, madre mia. Hau zer da, porque hau karri osuamen esponja moroko hau, gure zakentzeko. Ez, hori da, arpeiko garbiketak iteko momentuan, pues para retirarte la mierda. Lotxian esplikauta. Bueno, Iban, gogortasunak eta kendu nahi bali maituzu. Kentzeko ere bali xotik. Nik azkenengo gauza bat, ekain zure sare sozialak zerbait aurkitu... Bai, nahi bali mazue, ekain.altuna Instagram bidez bilaulek ezua, ekain.altuna. Ekain altuna, azpeitiara, majoa, eta nola zaintzen duen, bere eta gure itxura. Baitu, Altuna, esarik asko, Eharra dakazu, gure. Elordubi, tendentzia, aurten aipatu dugu tendentzia zer, Andelordui besteak beste. Andelordui, azkarrago esateko, demonari galdu dabe, Andelordui. Urdina, lehen abestu doztea, bai, ondarrura joan nintzan, sentimorik gabe, gutxen ez egin itun, hainbat lagun, pare gabe, ez dakizu bat jentari den gugana urbiltzen herri, euskalduna herri urdina arrantzalez jantzitako herri hau. Batzutan julen miren platoa pena moten dozte, ez tezola arratxalda gugaz hemen gozatzen, ze gaur giro ederra izan da hemen, arraina jandogu, eta hainbat kolpere ikusi dugu eskukainan, bagoazen bideo ikustera, ze merezi dugu. Arrantzale herri bata ondarru, eta gaur arrantzale eguna ospatzen dute, hemen jaietako azken egun honetan musika, arraina, kukaina eta giro ona. Goazen ikustea. Bueno, Neritz, oin onagora igo gara non gauz? Lazagaininga arrantzale egune zelebra eta atun herri eta sardinak eta marmitxaku bazkaltzea. Arrastiko posterdiek eta ondino jenta sartzen dabil. Bai, ezke hau atune inun ez tozu, Euskal Herri guztiko beste inun ez tozu jango, lako atunerre derrik. Eta arrantzale egunek ze suposatzen dugu ondarrutar batentzat? Hombre, ondarru baten, arrantzale egune, herrio arrantzali izan da, hortik gatoz danok, así que gure odolindaru hau. Claro, arrastien seietan kukaina aukingo dugu, zuk parte hartuko zu? Bueno, ez. Ze bazkaldu duzue? Ensaladi, barmitxako ederra, gero sardina batzuk, eta atune, kipuliaz. Gozo? Ederra.
kukaina ikustera joango zaria? Por supuesto. Parte hartzera? Ez, lehena parte hartzen eban eta txartu amatxun eban, da hainka... Bueno, eta unaz zu jaietara etorri zara. Bai. Gero esan doztea 6etan kukaina dagoela, zuk parte hartuko dozu? Ez. Eta izazuk? Ez. Zer da gehien gustatu datzuna, orain arte? Barraketan ibiltzea. Bueno, itxaso, zein da kukainan aurrera iristeko trukoa? Korrikan juti, korrikan, eta patxaran txupitu. Astiro edo korrika? Korrikan. Ba, hemen ekinan jarraitzen dugu, ea nork lortuko esperoan. Ez du emate, baina hori labainkorra goten da, irristakorra goten da. Zer, Kukaina. Ai ba! Bigarren gonbidatua. Zoriontasuna, Felizegi. Felizegi. Bere bila. Oazen bere bila. Mikel Elizegi. Eta Mikel Elizegi dagoen tokian, festa beti egoten da hori, umore hona. Ez que gaur igual eguniko lehena zan, behar etortzeko. Porque festa horlekoan Mikel Elizegi dago. Gainera begira gauzat. Gaina baitu noroak hau. Keinu hauek ez dakit egin ere egiten diren, baina nik, hor dago kamara, eskerrik asko nogales, nik txapela kenduko dut. Bai, eta, bai, mesedez. Estetika pixka bat. Da, jazta. Vale, nik Mikel Elizegiren aurrean beti kentzen dudalako txapel. Hau da, Arguiñano. Margiñano. Kanadaka, zer modu zaudete, ara relojuketa dena. Elizegi! A ver. Horna, Arguiñano, bere tokian, erlojua. Erlojua, tau pasta. Enteatu nu, Ibanen urte betetza. Fiesta bat antolatu zutela. Eta nire fiesta gustatu jitzit. Asko. Zuzaira torezea. Ibizatik etorri ez pintxatzen egona. Lanean, egona ez. Batxan, guantabitik eta utzi dira. Esan diozu benga geta, orain segizuk, eta ni pixka batean. Eta nire etorri nuzukin egotxia. Inoren aterik ez omen da jo behar eskuekin, beti, hankekin eskuak okupatuta ditugulako. Alaxe du. Nere besoetara. Bai. Mikel Elizegi, ongi etorri. Nahi dut bere besoetara. Hemen itzen atzute lana. Lana. Zetxekin eta politia Baietz. Zarautzen bertan jende pila bat udara ona bai pastakero irekiko txu. Oso gozua, nahi zutena. Horun hemen itzen zute lana? Hemen itzen dut lana. Etorri nahi duzu barura denon besoetara erortzeko? Emozionatzen haino. Deno besoetara santa. Horun gaur ninu gombidatua. Zuzara, baina Elizegikin barkaue, baina vale, mesedez, venga. Zergatik, posible da. Elizegi, venga, Gaina oitutan, ago niontara. Oiba, venga, dale, guatzetik. Vale. Horrela geratu, begiratu, horrela salutu denari. Apa, kuadrilla. Hola, berriz egin. Juan, kuidau, berriz ere begiratu. Hola, xeo songia izate. Aber saiatu Julen. Kuidao. Julen, hemen. Usaia erra, dakarrek barrua. Songia. Kenduzazu. Venga. Hau da, zuen platoa. Hemen iken zute lana. Bueno, lana. Sartu irena. Urte berri ondelari. Zoriona guapo. Eskerrik asko. Enteatu nahi. 28 urte. Bai, bale. Iker Galarza jauna. Zer mauz gaude. Ongi esan barko. Hau hemen txutziko dut orduan? Bai, eta gero dia joango gara pikatzen. Eskerrik asko pastelatik, Bai, barkatu iretzako txuk. Egia da, merkaduna iretzako txuk. Zer mozu da? Hemen iken zute lana zuekor. Uda osongi, aste bete bakaziok pasatu jut. Baina bete zaude? Ze gauza den Iker, todo incluido itako bat. Paco, ponme otra. Izena lehen da biziko importaten okorrela kotela bat ere honta izena kamaren honek astea. Eta Paco, tiki izena ditu, como te llamas, Mikel, eta online, aia bestea. Paco, tu cuidame. Paco, tu cuidame. Paco izan dula, aste bete. Eta gainerakoan uda guztia pasaduzu, beti bezala... Ez, aste haure bakazioak, hori lehenko asten izan du da, eta aste haure guandikane bakazioetan, diok. Urrengo asten hasiko nuia, profiterola, pintxatzen. Profiterola. Julen ere gustatzen zaiola egitea. Bai, eski baldi izen idai egin. Pastak ekarri ditu, baina ekarri ditu bizkat, ja, pasta Macedonia ekarri du. Kriston pisua zarranka txarra. Hila zai, detalia dut. Ez que nik uste du profiterolak ekarriko zen ditula, baina oporretan zaudu. Oporretan, nago, ez dut ikusi nahi de profiterola. Gauza bat esan duzutet, eta hau egia da.
Katalunian egon naiz, hotel horretan, eta hotel horretan gure profiterolak zeuden. Benetan? Benetan esaten dizu. Jajan dituzu? Bai. Zuen jakin gabe. Ni jakin gabe hotel horretan hori izango zelako, maidiosi. Baina jaterakoan zu segituan konturatzen zara hauek nik bete ditut. Jaterakoan ez, ikusita ja noloko. Bai. Gureak dira, Euskal Herri osoan, estatu maila osoan esango dut, txapela bat bakarra dakatenak. Guk egiten ditugu eta benetan puntxa batekin, horreak txapela bat izango baliz, gureak bakarrak dira. Tantxezegoan. Etzazu ba esan hori? Baina bestik ez dakiten nola egiten den, txapela bakarrakin, horregatik. Cuidadito. Detalia. Lehen aritu gara udako amodio ez eta udako maitasun ez eta izketan. Zuk adibidez telebistarekin izan duzun maitasun harremana amodioa, ez da uda bakar batekoa izan. Zure harremana telebistarekin da luzea, egonkorra, sakon. Bueno, errazak luzea. Bai. Bueno, dela 22 urte hasi ginen. Etzen erraxe izan. Bakizu izaten den telebista munduan ze serio herri naizen, eh? Baina gauza importantea da, eta nik beti izango dut gauza. Goatze ez zituen katxoparro. Katxoperro. Hori intezun atenan bidatzako nekontu. Horixe da. Beitu ze garaiak. Oso zaila zen hori, bueno, oso zaila. Hori izan duzen, goazi ginean eretzak izan zen unibertsitatea. Hori ikasten da. Gain ustut azpi-azpitikan hasi barda pixkanaka, horretzako izan zen, baina horro songi pasatzen hon, Julen. Miren, futbola egiten hon. Hazin izan sexuko inkestak egiten, eskerra gero Julian jantzi etorri izan, iri sentitzen iri, baina lanpostu gendu kalde izak, iraiatekik zer den Euskal Herrin sexuri buruz egitera kaleateatzera. Niretzat zuzea, nire alias eta geho, zuzea nire infantzixen. Zenik ordu txikitan ikusten baita ere. Enamora dudanen itzen, ordu txikitaneko jendiak, ni umian itzen. Eta, Mikel, nire antera badakat, zer da errexo bizitzia? Telebiste gabe edo profil... Hori gabe. Erraxago? Profiteroli gabe! Erraxago da... Telebista gabe, bizitzen. Wow! Igual, bai. Nire asko segila gustatzen zait telebista, Baina ni badakit nire lantokia hori dela. Ni badakit ez dut sekula utziko nire lana telebistan gatik. Ez? Sekula ez. Sekula ez? Sekula ez. Ez dut utziko. Niko dakit telebista zen mundua den. Niko dakit gaur bihar hemen zaude, baina nire lana hori da, nik ez dut utziko. Eta lasaitasun eta seguridadea nola eukeun beti horrek laundu dio. Ez dakit seguridadea. Gan bezalakoa izaten. Ez zekiat Iker, hori horrela izango. Nik beti ikusi natural, baina ez da. Hori bai, profitera nola bezala, txapel batekin. Hori nire lagunak esaten ziaten, Mikele, hori suerte, que cabrón. I beti bezala izta baina oin kobratu ikindu. Hori esaten ziaten, eta baina kobratu ikindu. Zuk adibidez, oso kerez balima naiz, telebistari esker, besteak beste. Bai. Egin duzu behobia bat ere. Ostras, bai geizti pasare. Eta kontatu behobia hura zer moduz eta geroko bazkaria. Oso, guk sorgina datzen bukatzen nunen askotan gero joten ginean benera, tragoska, hamburguesa, pipan, eta gero bat ablanta, pen Xabier euskitzek esan zuen, bero inta. Aurten imardiu behobia San Sebastián. Behobia? Pero eso zori kilometro asko joko egitela, imardiu. Ni atean itzan, eta testigu nire emaztea da, 3 egun entrenatzea. 3 egun. Xabier hasi zen pixka gehiago 3 egun. Jon Artano eta jende pila bat atea ginean, 3 egun. Itxi ginean egunea, eta mundu guztia asko berotzen da, pakorrika ibiltzen da. Eta Xabierek esan zen, ordo ti baleno, Mikel hasi barko dio berotzen da. Joda, Xabier, hostia, ordo erdi baleno. Ordo erdi bat ibalde gizer den buelta korrika eta Gero 20 kilometro egin nahi dituguta. Gero 20 kilometro, nik kilometro egin nahi dut, aprobetxatu. Laurden gutxi. Hasi barko dio, Mikel, hasi barko dio, ez, txongila zai. 5 gutxitan itxura pixkatetiko, Maria eta gauza izan dion. Mikel, koma idiosin dio, kilometroa 6 minutu. 6 minutu, kilometroa. Hori duk 2 ordu nehitea. Bare, saiatuko ditu, beta. Abitu, suabe, ni gaino osasunan kamisetaken. Ostra, jende nola ezagatu baina, horrek laguntzen dik. Bide bazterrean jende oso, Elizegi. Pasaian, ostranka goti, beti ez zimbola, pera, gora, inbardio, iritsi ginean, ordu bat eta 59 minututan, justu. Eta gero zer alu honek badaki. Gero bazkaria, Josean Tolosa, Xabier Uzkitze jatetxe baten. Eta jatetxe horrara joteko komedorera zeon eskaila batzuk. Gudutxatu ginean. Aber ez dakit kamarak ikusiko nongi hartuka. Eskailerak betiere beruntz. Eskailerak beruntz. Ibaldikik zeden lehenengo hainta. Ezin. Eta Xabier eta Tolosa eta era pares al pizak elizito.
Ezin. Ezin bazkaltzera joan? Ezin. Hanka bat, eutxi. Biarrengoa, eutxi. Hirugarrengoa, zigizki pasanon. Nik ez dikin gorputzak hainbeste muskulo zituela. Ilabete baten mutu gabe gizona. Baina egin zenuen behobia eta bazkaldu ere, bazkaldu zen. Bai, baina ez da sekula horrela egin barre, Cuidao, Entrenatu. Mesedez, entrenatu. Hori izan zen, pasada bat, berotu, entrenatu. Egia da, baina horrelako erokerik ez egin behar. Ez egin behar. Bai, jota. Behitzu zazu, horrea? Bai. Oin sorpresa zuretzako gudakauta. Begira, sorpresa. Horrela begiratu gut orduan. Bueno, zesan dezaket. Ostras, ormaza. Zurekin benetan gustora. Gainera alderdi guztietatik biratuta. Lankide bezala, lagun bezala, eta, bueno, profesional bezala. Ke hostias. Eta, bueno, hemen oso gustora zuri bideoa bialtzen. Galdera egiteko, baina, bueno, lehen nabizi bari, hemen paseo txomaten, ustezue, txasoa, nira montarnik biliga. Eta hemen, bueno, nahi eta ezin nire kasuan, ulertzen. Bueno, Mikel, galdera, hainbat galdera izango dituzke, esateko, baina, bateko izut, noizte montre egongo gara berriz elkarrekin lanean. Bueno, besarka handi bat, bai zuretzat eta bai platoa zaten guztiontzat. Eta eutxi. Aio. Galdera! Makina ormaza. Berak nahi duenean. Ormaza da makina total. Oso ona da tipoa. Niretzako aur, aktore oso ona. Oso profesional. Zuk edo zer gauza zan, eta horra saiatuko duk ongi den. Igual badakio berak aste batera, ez dakiz ze paperi iman dut, bere pizarra, eske pizarra honekin ematen du itxura hobeagoa. Perfekzionista iker. Duk el kopon iker ezagutuko ukerki, baino da, la leche eta berak. Eta zein zenuke telebistan orain ormazarekin adibidez? Boa, zerbait serioa, seguro. Ez dakit zer egingo nuke, baino, esketzaiti importa, edo zer gauza? Serioa behak egingo luke. Bai, igual, bai. Kontrapunto. Bai, igual bai. Ta serio ere egingo luke berak, cuidado, balio du. Oin serio esan naizela, telebistan dana ikutu dezu. Bai, denetatik pizkatein dugu. Denetik indezu. Eta albistegiak noizko? Nik behin esan nuen gustora egingo nuela eguraldia eman. Mesedez, nik nahetena da... Cuidado. Zuk albiste txar bat... Bihar eguraldi oso txarra egin behar dut, emagai. Eguraldia ez, zehazu tragikuo. Zuk inventau nahi desuna. Baina, serio hori kontatzea. Vale. Nere kamera hori da. Vale. Albiztegitan nengo balitu. Vale. Hori da, albistegiaren sintonia. Arratxaldeon eta Gabon. Bai, posible da, ez dakik. Bai. Arratxaldeon eta Gabon guztioi. Aste nagusia Donostian, zuak oso politak, jende asko, turismo asko, jatetxe guztiak, lepoño beteak, baino istripu handi bat tokatu da. Jendea milaka eta milaka pertson igo nahi zuten Igeldoko atrakzio parkera, eta ez dakizu zer gertatu den, hor dagoen funikularra bapatean geratu egin da, jendea oiuka hasi da, zer gertatzen da, what passing? Oiua hasi da, eta tipo bat biluzik, bueltaka gora eta berazi joan, bere gauza guztiak erakusten, jendea erotuta ibili da, eta mesedez, hau mesedez, saiatu berriz ere, albaldi mada ez gertatzea, jendek lasai bizi nahi du, eta ongi egon nahi du. Hau besterik gabe. Oso Ona. Eta saritan, zuretzat, beste hau. Begira, beste sari bat, a ber. Ostra Manterola! Bueno, irenetik ditzen izur, hemen zartan zotate zaitxuten. No, azketan egozia petidoren, ondo paso gudara. Alnogo kati Tiprono! Ke fenomeno, Aitor Manterola. Ze ongi egon naizen berarekin. Bai, benetan, osongi. 6-7 bete egon naiz berarekin hitz egiten, Happy Bank zen baita ere, galdera bat genuen, eta asko ikasi dut Aitorrekin. Benetan, asko. Ez dakizu ze zorion txuz, ze ongi, asko ikasi dut. Benetan, pasada bada. Noren bizitza dago horragoa? Okinaren bizitza, bizimodua? Ez jarraitu, okinanena. Ez esan urrengoa, bai, okinanena. Oitxalda bat, goizeko. Zuru ez esan zara goizean? Goizeko 7:03. 7:03, ez da laurden. Eta 7:03 ere desperta jo egiten. Pibiribiri, bain bakarra usten diot. La, fuera! Nola da? Pibiribiri, golpea eman. Ez diot sekula utzi bi golpe ematen. Sekula ez.
sekula ez, lemiziko, golpea. Zure rituala zein dago izan? Nola? Zure rituala? Nere rituala, peizazak, 2:13 jeki. 2:22 minutun ja garajen nago. 2:27, 28 peajen. Eta 2:40 edo lantokin jatean. 2:45 aldatua, 2:50 lanean. Egunero. Eta galdera da, huergatik bueltatzen jendien Napolitana saltzizkozu? Ez. Hori bestela erotuko gineake. Ez que gu gaina ez dut entzun zer egin duen horraino iritsi arte. Ez da okindegi txiki bat, gura da okindegia haundila. Uket egiten ditugu gauzak, Ibiza, Benidorm, Portugal, Alemania, horrelako lekutera. Ez da eskoitin Napolitana gonatzen egiteko. Iban, alegia. Eta zer dugu zer Rikirolekin? Herrikirolekin, kuidao, ni zakulari izan du, nahi? Jode, eta gaur ez daukagu zakurik! Gaur Adria! Goizuetan bere garaian izan du genuen herrikirol talde bat, eta ni zakularian izan. 40 kiloko zakua. Jode, horri nintzen gara. Kuida. Behin harriarekin. Gaur 40 kiloko harria, oza, bola, profiterol erraldoia, berdindu beharko dute ondarrun, bizkar gainera. Ondarrun, kontuz ondarrun. Begira ze profiterola ekarri duen gaur ere Karmelek Isasolak Ander Elorduiren laguntzarekin. Begira, Efectivamente. Gaur sakua ez, gaur harria, 40 kilo. Ikusten zuen zemat jente bildu dugun hemen jaietan. Hori da. Eta Ander, zu erronkorako prest? Ni erronkorako prest, zinta jarri dut. Bai, zer dixe botako zu eta... Bilduko duzu. Erronka zu ingo dozu. Baina nik zu ikusten baizere botatzen dut hori, klaru da, Karmele. Erronka ingo da gaurko gure bost partaide. Hori da, ondarrun indartxu datoz eta hau da gure boskotea! Hapa botelak! Iepa dana batean. Indartxu datoz, danak urdinez, danak jaiz beteta, lau emengoa, baina Iker zu euskalduna, nongoa? Rosarioko. Rosarioko argentinarra, zuk, nongoa duzu familia? Mendik, nire familia ondarrutarra da. Familia ondarrutarra, beraz, hartu lekua. Wow! Ze nazio harteko erronkak. Bai, errondila baina familiar guztiak ebengoa dia, Jatorria beti bai. Zenba kilo zanki uste bat? Berrogei. Horra, xerra. Eta marka, bilagonan, 37. Az! Hortxe! Bixi! Hauen gainera asko dira, kuadrilla. Baina inberdu erritmoa askartu. Ander, ez erritmoa askartzeko. Bigarren, asorbalda, ondo, Karmele. Venga, horrengo, bixi. Pa, Jendeak ikusi beharko luke, bilagunako saioa. Benetan, barneratzeko nola egin. Austoria hundi dut. Zer botilia? Andra Masak ondarrun. Izako bekostatzen hau dire. Kolpe batean, zopa goraino. Ritmo pizka Kolpe bakar batean, goraino. Mute luzea gainera, Oso no. Ostras! Hau bai. Hau gustatu zazu. Bi kolpetan behar bezala. Hau bai zer. Ondo aita. Gongi aio. Maika. Ahí va, Hau bai, keror fortea, Mabi. Terrekorra bat edo bai. Hogeita amazazpi. Bilabona. Ja, hoi ikusi marken Hor Platon, ez dakit kronometroa esan aldozte zuen, hemen gelitu egin da estelako amala. Baina inte zuena da oso azkar. Hogeita amazazpi batan. Zer asko da. Amabos hauek ere hogeita pare bat. Hauek pasako dituzte hogeita pare bat. Amasei. Zitekike. Amazazpik eba. Erdik inditu eta. Eba. Hogeita pare bat, bai. Hogeita pare bat, baina hogeita amazazpi ez. Ez, hogeita amazazpi. Ez que junbertuena da azkarro. Bixi. Gero horrekin kontu zer ibili, lan minik ez hartzeko eta. Miren. Hemezortzi. Azken minutu erdia. Carmele. Nek planta bat dauka, Eba! Nekatu azeo. Hogeita pare bat. Listo orain bai. Honek kolpe bat. Galtzerdietatik tira. Eta zurpira. Eman eurra. Honek profite dut Hogeita familia naparra madi. Hogeita sei. Venga, hogeita sei. Venga, hogeita sei. Ikai. Kazaiaz. Hogeita sei. Segi. Denpora. Aztu zaio, honi. Baina. Kronometroa geratu. Ez du gerraxa, 2 minutu. Jaso aldi parkatu. Hogeita bost. Hogeita sei jaso aldi aztenean, bai. Hogeita sei, ondarrun. Hogeita bost jaso aldi, hogeita sei. Hori da. Lan polita ondarrun berriz ere. Hori da, oso lan polita inda behar. Ander epaileran enterako urrengo atento. Ander, Txizoa joteko. Aztelenean. Datorren astean Karmele Bilbon,
Mungian eta berriz ere, Bilbon. Perfecto. Oso, no. Azte bukaera una pasago la biotzak. Ostras. Elizak izoz esateko. Nik pentsatzen nuen alare niri gonbidatu da zuen, nik pozik etorren. Alare pentsatzen nuen, nire liburuari buruz eitzen gozenut. Liburu bat. Oikin barruan. A ver, txotxo, erakutsi zen liburua. Xixili, Josepi eta Inaxiren abentura. Xixili, Josepi... Ba, behandu dabil. Bai, berandu nabil. Ja, atera da, ja? Azala atera da. Azala egin du... Eta mamia? Mamia mentxe dakatena. Eta profitera da horrein egizu bete. Bere urrengo proiektua. Aro, oso ongi, Iker. I taberna bat izan eta pintxo baian ebadu gara biziko gauza egin dut. Bai, ze pasatzen da? Ara, azken orduko albizte bat. Abukatu da. Ezan azkar, zer? Ba, horixe. Ibiliko dira festaz festa. Baina ez da bakarri irakuri, bideok eta dena izango dira. Izugarria da, propaganda horrela egiten. Xixili, Josepi, baina xiren abenturak izugarria da. Elizegi eskerik azal makina. Ia retoriko no. Azken orduko albiztea. Gogoratu, astelenean, behatziak eta laurdenetan hasiko garen. Eta, esaten diate, konfirmatzen diate, gaur Iban Gartziaren urteak giala. Bai, begira, zorionak Iban! Eta bihar ere, eguzkia batenako dela. Bihar astelenian, asteazkenian eta egun guztietan igantian. Beti eguzkia! Eguzkia Hora bihotzak! Zara utzen! Hora bihotzak!